No, Alemaniako gobernuak orain dela ja 14, 15 urte onartu zuela Gernikako bombardaketaren ondorioz egindako kaltien onarpena eta ondino Durangon horrelakorik ez dela gertatu, ez Italiako gobernuen aldetik, Italiako abiazinoak izan baizen bombardaketa era zuzenean egin zuena, baina Espainiako gobernuak ere ez du eskatu horren inguruan inungo barkamenik edo ez do inungo egindako kaltearen onarpenik egin. Orduan, gazteleraz askotan esaten da bezalaze hobe berandu inoiz baino. El bombardeo que sufrió Durango fue consecuencia de una guerra que, como todas, no produce más que dolor y sufrimiento. Por tanto, no existe justificación para no realizar una condena explícita del bombardeo que sufrió Durango hace ahora 75 años. Pero sin ánimo de rebajar la importancia de los hechos ocurridos en aquella fecha, también es de justicia reconocer que hubo vecinos de Durango que, por razones de su ideología, también sufrieron en primera persona las consecuencias de las acciones del bando republicano y que no han sido recibido ningún tipo de reconocimiento institucional. Afortunadamente, la transición y la llegada de la democracia sirvieron para desterrar viejos odios acumulados durante los 40 años de la dictadura y que sirvieron para cerrar heridas enquistadas. El mejor homenaje que podemos rendir a las víctimas no es inventar historia, sino reconstruir la historia de la forma más veraz posible. Es momento para la memoria, no para el olvido. Decía con razón el Lehendakari Aguirre que el odio no sirve para construir, solo para destruir. Nada duradero se puede construir sobre el olvido. Necesitamos recordar para que nunca más pueda repetirse una tragedia como aquella. Para que nuestros hijos e hijas no conozcan nunca nada parecido a lo que hace 75 años se cernió sobre nuestros padres y abuelos. Ikusten dugu 75. Urte urrena oso aproposa izen aldala gainera horretarako, eta pena daukagun bakarra da, gogoratze ba aurten adibidez egun horretarako eta aurreko eta osteko ingo dien ekintzetan ba udal gobernuak prestatu dituzuela ba ekintza desberdin batzuek eta kasu horretan adibidez 1936 elkartarekin ba estosola auki inungo esaretela batu edo estosola euren iritzia kontutan auki. Orduan da apur bat pena moten doztena da hori, egon daulako talde bat aina beratza hainbeste dokumentukin horren inguruan, ba zergaitik zuek zuen aldeti jodo zuen eta ez zuen aukin euren iritzean beste kontutan, ez? Eta aldarrikatu nahi dut, asuntua hau, eta legitimetutan nago, EAJ-ako kiden moduan, baina baitu be, zemiden moduan. Eta zemiden moduan esan behar dut, EAJ-ako bigudarien loba moduan, Bretanian dira, bialduriko gerrako ume baten loba moduan, legitimatuta nagoela, Frantziara joandako errefusiatu baten loba moduan, legitimatuta nagoela, lan batailoietako kide baten loba moduan, eta Durangon lan, esklabo moduan lan egin edan, loba moduan. Durango berreda ikitzen, esklabo lodez, erabilien gudari baten loba moduan, legitimatuta nagoela. Eta Durangoko bombaketa uri honetan bertan bizi izan eren lau aitite ama loa moduan legitimatuta nagoela. Bombaketak ez zuen herritarrik bereizi. Gazteak eta helduak, emakumeak eta gizonezkoak, jaio gabeak eta jaio berriak, eta kristauak eta sinesgabeak hil zituen. Bombek ez dute bere kreudelkerian diskriminaziorik egiten. Durangak guztiek jasan zuten edo jasan genuen edo gure arbasoa jasan zuten. Ez da, men asko gaude, alkate Anderiaren moduan, zenideak garenak alde guztietatik, eta bai sufrimentuan, bai bizizandako historian eta danetan. Baina bombaketak egileak zituen, esan izen gauza etereo bat, egileak zituen, eta oso argi dago, mola generalak zuzentzen zuen armada fascista, eta Italiako armada fascista izen zirela egileak, egile zehatzak. Hori argi dakigu eurregun danok. Naiz eta askotan, historian, beste gauzaren bat esan den, eta Durangarrek ere badakigu hori izan dela, eta nik hemen gaur ekarri dut, 1937ko maiatzan argitaratutako aldizkari baten, zatitxo bat, fotos, zeukan aldizkariak izena, eta titulua aldizkari horrena da, Espainia entra en Durango, eta badu, hogeita zeigarren horri aldean ez du jartzen, uste dut hogeita zeigarren horri aldean dio argazki bat, Durangoko bombardearen argazki bat ikusten da, Andra Maria
Elizpearen inguruan, eta zaten du, al entrar en Durango, nuestros soldados encontraron las iglesias destrozadas, las casas y los comercios saqueados por los rojos antes de huir. Beraz, gaur egun badakigu egileak, bueno, eta beti jakinda, egilea nortzuk izan ziren.